bere aita Xabier Alegria da, eta atxilotu zuten lehenengo aldiz nik urtebete neukanean. Gero askatu zuten handik urtebetera, handik urtebetera atxilotu zuten berriro, berriro askatzen dute urtebete ingurura, gero 2003an 6 urte nitula egunkariaren gatik atxilotzen dute, horri torturak eta ematen dira, gero askatzen dute handik 2 urtera edo, eta azken aldiz 9 urte nitunean atxilotu zuten. Nire aita Sebastian Prieto jurado da, eta atxilotu eurien 1994 urtean, nik urte bete aurretik. Bi presoien semea naz, eta dispertsioan hildako pertsona baten biloba. Berez, nire aita ez dut asko ezagutu, ze Salvadorren jaio nintzen, aitan zegoen, eta gero 6 hilabete nituenean ona etorri zen. Eta 7 urte bete arte ba Salvadorren bizi izan naiz, baina gero ja atxilotu zutenean ba ona etorri ginen ama eta biok, bisitak izateko eta hola. Eta bueno, ba 7 urterekin hasieran pixkat traumatiko edo ze azkenean ez nuen aita ezagutzen, manekien aita argazkitatik eta nor zen, baina claro, gainera esaten zidaten, jo, eske gizon gaiztoek daukate aita, ez diote guztien etortzen, eta lehenengo aldean jo nintzela kartzelera, bagin nuen lehenengo bisita amona eta aitonarekin, baina bigarren bisita zen bakarrik ni eta aita. Eta, klaro, ez da, nahiz oso ondo horatzen, baina ez nuen hitz egin bisita osoan, egon nintzen berarekin, baina bera, sorry, ez nuen hitz egin. Eta gero, egon nintzen temporada bat ez nola joan nahi. Bai, gurasoak berez, horren zeko gartzenan ezagutu ziren. Gero, eurek esatu duten bezala, ni egin ninduten Leongo gartzelan, eta berez aita ezagutu, Eldosoko gartzelan ezagutu dut. Eta gero beste aita bat ezagutu dut gartzelatik kanpo. Bidaiak luzak dira, azkenean 600 kilometro joan eta beste hainbeste bueltan, ba, edozer gauza gertatu daiteke. Gaixotu zaitezke, pintxazoak, istripuak, kontrolak, denetarik apur bat. Eta horrek supatzen duen tentsioa osasunari begira, adibidez, nabaritzen da. Ostegunean edo azte azkenean konstiente zara dagokizula azte buru horretan bidei bat egitea, eta ja nabaritzen da etxean giro hori. Guk daukagun bigarren zatia da, ba, dispertsioaren kontua. Eta horrek egiten du, ba, oraindik asko zailagoa, ze ez da bakarrik aita ez dago, da gehienetan ama ez dago ere, ze ama bidean dago, eta askotan zu ere zaude, zu ere bidean zaude, eta pasatzen dituzu, ba, hilabetean, asteburu batean ez zaude. Orduan, ume baten zatorrek hauza asko suposatzen ditu. Adibidez, mira, beste anekdotat kontatzeagatik, gogoratzen naiz, iritsi zenean ikastolatik eskola kirolara apuntatzeko zirkularra. Eta amak hartu zuen eta esan zian Garazi, sentitzen dut, baina zuk ezin duzu honea apuntatu. Ze honek suposatzen du, aste burutan, partiduak daudela, joan behar gehala ez dakit nora, esan zian, bat, zu ez zaude, lau astean behin ez zaude, baina gainera nienago beste aste buruetan zu eramateko. Eskolan eta ikasketetan, apurtxu bat, ba, ez da erresa, baina bueno, beti da nik bizi izan dugun gauza bat izan denez, nahiko eramangarria egin zait derrigorrean, azken fina. Eta nera bezaroan, bueno, hor ja igual hasi nintzen ulertzen gehiago, baina herriko festak, ondoko herriko festak, edo bai galtzen dituela, azkenean, joaten baginen autobusez, gainera galtzen genuen ostiraletik, igandera arte, osoa, asteburu osoa. Gero, orain adibidez joaten gara kotxez, eta galtzen dugu, bueno, geratzen gara lotan, ze karo, joan datorri egun berean da paliza asko. Baina bai zorratzen dizula, azkenean zure lagunek, agian ikastolan bai darrazago aldatzea, baina zure lagunek ez dute aldatu behar zure gatik plan bat edo katena. Orduan, askotan bai izorratzen dizula ez egotea edo bisitara joan beharra.
Eta gainera, pues hori, joan hain beste denbora, beste urosoa, egoteko ordu bat. Eta autobus bat daukazunean, edo mirentxineko furgonak dituzunean, non bazoazten denak batera, daukazu beste babes bat, bat txikitan ama bisitara sartzen zenean kristalera, bani gelditzen nintzen kanpoan, eta badaukazu beste senide batzuk, bat gelditzen zaibai haiekin, edo gidariak beraiek, ba, voluntarioak gelditzen dira zurekin, eta hori kriston babesa da. Edo banera amarentzat, gidatzen joan beharra, bisita egin eta gidatzen bueltatu, badiela hogeita labor du lo egin gabe, edo sartzea hor lo egin, eramango naute, egingo dut bisita lasai. Eta presoentzat ere. Presoentzat jakitea batera gaudela eta gure kasuan autobus batean gindua zela baita askoz lasaiago zegon. Ba bueno, ama obren zen zegoan, eta Fontxo eta Pili kotxean zijoa zen, eta erien ez duan agoratzen bada, joatean, obueltan izan zen, baina Abilan kotxe istripua izan zuten. Eta biak geratu ziren bertan. Zenatik egin behar ditugu senideok hainbeste kilometro, maite egun pertsona bat ikusteko, kontuan izan da, legeek, euren legeek, diotela, aleketa gertuen, etxetik aleketa gertuen egon behar dela. Claro, ze hostia pintatze du nire amamak, eta ze hostia pintatze du Fontxok, Abilan. Ezer. Ez da berdina, bidaia bat ondo zaudenean, edo bidaia bat, ba, edo zer gaizki dagoenean, zenet, ba, gaixo zaude, zer den bidaia bat egitea autobus batean, hogeita hamar ordu, hamabost ordu, gutxiago baina, hamalau ordu edo joan, eta beste horren beste itzuli, ba, zaudenean, gastroenteritis batekin. Edo hori edo emakume izan da, hilerokoa daukazunean, eta dauken dituzu bi parada aldatzeko, eta jazta, edo hori ni operatu ninduten, ama bostu urterekin, belaunetik, eta nik erabaki behar izan nun, edo egiten nun bidaia hori, hanka guztiz bendatuta, muletekin eta bar, edo enuen aita ikusten bilabetetan. Hala, bisitak egitari utzi egin behar izan dio norbait. Gaixo zegoelako, nagusitu delako, ezin duelako ja bidai hori asumidu. Eta hori, kristona iruditzen zaitu, osea. Osea, nahi, aukerak izatea, baina fizikoki ezin duzu, fizikoki o igual animikoki bebai, ezin duzu bidei hori egin. Nik egin dituan txikitako bidei gehienak autobusan izan dira, beste hainbat presoekin batera, presoen senidekin batera, nire esan. Eta bueno, nabaritzen zen, ez? Bertan umeak sartzen zirenean aldatzen zen apurtxu bat giroa. Ez kontziente ginen edo kontziente zen jendea, gero nire egokitu zait beste aldetik begiratzea, ez? Apurtxu bat helduagoa eta umeak datoz, beraz. Guazen egitera ahalik eta eramangarrien ume horientzako egokitu zaien historia lazgarri hau. Aita atera zenean, egin nuen lehenu gauz esan zen aita hartu eta klasera sartu. Bo, sei urterekin, pom, hau da nire aita. Autobusean joaten ginenean, egiten genuen ere Baionan geldialdi bat, ez? Osa hartzen ziguten Donostin, eta gero urrengoa zen Baionan, ba, iparraldeko jendearentzat. Eta baditugu lagun batzuk, ieslari bat, orain etxarri dago, baina ieslari bat etxarrikoa Baionan zegoena. Eta gogoratzen dut beti Baionan gelditzen zenean, pues, eramaten zizkidala, pues, txutxeak, ez da dize. Eta orduan, oza, ez da gogo, oza, ez da git. Baina bai zen esaten zuen, jo, gaur bidaia, pues, gaur eramango behar dizkidate txokolatea eta bidean, eta zen motibatzeko beste, oza, txorra daga dela, baina bai gogoratzen dut, esaten zuen, jo, orain Baionara... Bai. Bizita dagokigu azte gero honetan. Jo, autobusa handian goaz, bale, jo, ama, esan aldotxat peruri etorteko gurekin autobusean. Ezke, bestela espertuko naiz. Eta amak barraiten eban, ez? Zen batetan, ekidei. Ba, pues, azte guru honetan autobusa handian noa Andaluziara, aita ikustera. Nor nahi du etorri? Egoela frogarik, bere alaba nintzenik. Zatezu, dara maturte bete, azte bururo gona etortzen badakizue, baina bueno. Eta azkenean lortu genuen sartzea, ena erakutsi geniolako, eta onartu zutelako ena
dokumentu ofizial bezala, eta da ziaten ba, sartu, ez egiten ez azertuen, baino sartu ginen horrekin. Kartzelan egon daiteke hemen bertan. Baina nik uste dut dispertsio politikaren helburua dela presoa zigortzeaz gain, senideak zigortzea, eta hori mende gutxa da, osea, esaten dute, joa, oraindik gehiago joditu badezakegu, ba, senideak joditzen da, ze gainera, senideak hainbeste kilometro egitea, zere egitean, presoak kriston, osea, azkenean presoaren zatere, ba, zigorra da. Gu zigortu nahi gaituztelako, azkenean dispertsioa horretarako da. Mendekua. Eta sufrimendua. Baina ez da kolateral bat, ez? Osea, helburua da dena. Eta da, precisamente, euskaldunak Abilan, Segovian, Kadizen hiltzea. Gero ere animo asko eman dizkiet, ba, aurrak diren senidei. Hasieran agian ez dute ulertuko zergatik dagoen oraika edo ama, zergatik doazen, baina lasai egoteko, batez ere gurasoak, denbora aurrera joan ala, ba, azkenan ulertzen duzula zergatik zoazen, gogo gehiagorekin zoaz, eta gogo gehiagorekin, eta hori, eta muxo ongi bat, aurrak.